Bere aurpegiak itsas espedizioa handien garaierat eramaiten gaitu. Juan Sebastian Elkano duela 5 urte lehen aldikotz munduaren itzulia egin zuen euskal nabigatzailea. Endaian Asporostipi Erlaitzaren etxean erakusketa batek hobeki ezagutzea proposatzen du, bai eta Magelanekin hasi zuen 3 urteko abentura espezien bila mendebaldeko bidea hartuz. Filipinetarat iristean, hor gudu batean Magellan hilko da. Elkano zertan garrantzitsua da historia hortan, momentu zehatz hortan, nun helburua zen Filipinetako bide bat atseman eta joan dina egitean, unbait, hor Elkanok erabakitzen du, Espainiako erregaren aginduen kontra joitea, mendebalderuntz segitzea, beraz Portugaldaren itsasotik pasatzea, eta azkenean erabakitzea munduari bira egitea. Donostiako Euskal Itsas Museoak ekoizturik, erakusketak Balentriaunen gora beherak kondatzen ditu, testu, mapa eta film baten bitartez, azpimarratuz baita ere Euskaldunen ekarpena handia historiaren faseuntan. Nola iten ziren garraioak merkantzian Euskaldunen itsasontziekin. Gauza hainitz erakarri zituzten, haudan kasu gauza on eta txarrak, biziki importantea da azpimarratzea, gure Euskal Herria, lurreko edo baserriko Euskal Herri bada, baina itsastarra ere bai. Erakusketa martxoaren 25 arte Endaian Asporostipin sartzea urririk.